Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta ezkara nekatzen, batez be geure gonbidatuak izaten dira Eusko ikaskuntzak bideratzen dauan saio hau azur mamintzen dabenak. Eta gaur ez da ez gitxiago izango. Badakizue hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azkenengo zapatuetan egon hori gara Bizkaia Irratia eta Eusko ikaskuntza eta Bizkaia Irratia alkar hartuta. Hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan horre guardiko 12 aldera edo. Euskararen nazioarteko egunaz egingo dugu berba gaur. Eta horretarako zalantzarik ez, Eusko ikaskuntzara bertara jo behar dugu. Eta gainera gustora joko dugu. Zebadakizu guk Eusko ikaskuntzako atea jo dugu. Eta eurek zabaldu bai. Edo zehatzako esateko persona batek. Eusko ikaskuntzaren, Euskararen nazioarteko egunaren arduraduna. Zer dago titulu honen atzean? Zer dago berba guzti honen azpian? Hori eta gehiago itaunduko deutzagu, entzuleok ondo etorri, gure gonbidatuari. Leire Gazeo, ondo etorri, egunon, zelantzagoz, Leire? Kaixo, egunon, oso ondo dena. Ezaten izan dugu, titulu guzti eta berba guzti honen atzean edo azpian, zer dago azaleratu iguzu, zer egiten duzunzuk, Leire? Bueno, afrotengoan egokitu zait, Euskararen nazioarteko egunaren kanpaina, abian jartzea, eta hori zebera da nire ingizuna. Horretarako, kanpaina hori abian jartzeko eta horretan sakontzeko, jakin beharko geunkena da, Euskararen nazioarteko eguna zer dan, edo nondik datorren horretarako, Eusko ikaskuntza bera aitatu behar dugu ezinbestez. Bai, 1959an sortutako ekimen bat da, Eusko ikaskuntzak urte bete lehenago, 1958an bere 17. kongresuan miarritzen erabaki zuen egun hori aurrera eramatea, eta hortik aurrera eguna urtero abenduaren 3an ospatzen da. Beraz, guk ere antolatzen ditugun kanpainak abenduaren 3an izaten dute, eguna edo aldarrikatzeko ahotsa. Dana dela egun bat bakarra itatzen den arren, horrek ez dago esan gura urtean zehar ez berrekiten ezpanik ez da. Bat ere, hemen Eusko ikaskuntzan, gure eguneroko agendan dauka euskara, pila bat ekimen antolatzen dira, pila bat programa euskara hutsean egiten diranak, eta berez hirukoa aldarrikapena izango zen. Baina berez euskara gure eguneroko bete beharra, egin beharra bada. Zalantzarik ez. Hori da. Baina itzuli gaitezen, Leire, bertara egunera helburua zehazteko. Egunaren helburua Euskal hizkuntzaren unibertsaltasuna aldarrikatzea da. Euskara birpiztea eta batez ere indartzea.
Aurtengo kanpainaren helburua zehazki euskararen inguruan gogoeta bat egitea nahi du, erabilera bultzatzea, euskaldun izaeraren forma azaleraztea modu batez, eta nola ez parte hartzea bultzatzea eta euskal komunitatea ekimen honekin murgil dadin eta parte har dezan, konkretuki kanpaina honetan teknologia berrien bidez. Baina bai, euskararen inguruko gogoeta burutzea eta batez ere, erabilera bultzatzea. Hori da azken finean bilatzen duguna. Urterek urte eta gero aitatuko dugu, kanpaina desbardinak egin ohi dituzue, zeo zertxu leire aurreratu deuskuzu aurtengo kanpainaz teknologia barriak. Bai, aurtengoan, ia zein genuen bezala sare sozialetaz baliatu gara, 20 Twitter eta Facebooken profilak dakau, eta aurtengoan euskararen itxik politena bilatzen dugu. Hortarako blog berezi bat edo web orrialde berezi bat zabaldu dugu, irubebikoitza.eusko_ikaskuntza.org/n edo, Eusko Ikaskuntzako webunetik beretik sartu zaitezkete. Eta orrialde horretan, esaten genuna izenburuan euskararen itxik politena bilatzen dugu. Pertsonaia ospetsu askok parte hartu dute eta euren hitzak eman dizkigute, janik, magina bat pertsona izan dira euren hitzak bidali dizkigutenak, eta horixe da berez bilatzen ari garen euskararen itxik politena. Itzik edo berbarik politena, zelango lana. Bai, denetarik jaso dugu jendeak, segun zelan egiten duen aukeraketa, oso gauza ezberdinak bidali dizkigute. Batzuk adibidez oinarritzen dira esan nahian, eta zentzu horretan, ez dakit maitasuna, kutsuna, pospolina, hor itxu gozoak bilaltzen dizkigute, eta beste batzuk adibidez, doinuagatik edo egiten dute aukeraketa. Zakit oso, uste dut gehien agertu da nitza, pinpilin pasoa izan dela. Bai? Eta dakan, hori asko esaten dute doinu gozoagatik, itxak mugimendua adierazten duelako, divertigarria darako, zentzu batez. Orduan, hori batzuk adibidez doinuan eta susurratu adibidez ere, baita itx gozoa delako, itx samurra, dakan sentiararazten duen esan nahiagatik, ez da? Orduan, denetarik ikusi dugu, baita adibidez oso itx politak ikasi ditu, orain buruz esaten dizuet, baina okerez banago Laura Mintegik aipatzen zuen gabetxi hitza, adibidez, guk euskeraz eta erderaz ibiltzen garenak, adibidez, faltan bota erabiltzen dugun espresio hain komun den hori, hori esan beharrean euskarazko hitza badagoela, gabetxi dela, aipatzen digu eta berak esaten du, bide batez bere hitza bere aukeraketa da, eta jendeak ere bide batez erabiltzen badu, eta ohitzen bada hori erabiltzera, askoz ez hobeto. Bai, eta leire dituzu, gehien errepikatu dana pinpilin pausa dana? Bai, hala da. Txinbereta ez dakite leku ahaztu baten edo geratu den, baina bai, hala da, pinpilin pausa. Abenduaren 3an egia esan da, gure asmoa da hitz aipatuenen ranking bat edo azaleratzea webunean bertan, eta jendeak ikus dezan zeintzuk izan diren, hitz errepikatuenak. Eta bai, momentuz uste dugu buruan dakaula denek pinpilin pausa. Bai, atzera. Begira.
Eta honetan, edonok hartu leike parte ez da leire? Bai, denei zabali dago, historioa, azken finean internet bidez egiten du deia, eta jakin da, egun guztiok dakaula ordenagailu bat edo behintzat aukera sartzeko. Eta esaten nuena, azkenean Eusko Ikaskuntzatik webunetik beratik sartu zaitezkete, horrakazue lotura, eta zuzenduko zaituzte zera horri aldera. Baita sare sozialetan ibiltzen garen gazte guztioi, eta pertsona guztiei baita gonbitea luzatu. Ezote baterako persona ezagunak edo ospetsuak hainbat dira eta parte hartu da benak? Bai, adibidez, aipatxagatik izunak edo moteagatik Bernardo Txaga, Benito Lertxundi, Pedro Miguel Etxenike, Mikel Urdangarin, Mikel Urmeneta, Kugusumuzuko zertzaietariko bat, Sala pelotaria, Laura Mintei esan dudana, Kirmen Uribe, Carlos Arguiñano, Toti Martínez de Lezea, Miguel Lourdes Oñederra, Pedro Subijana, pila bat lagundu gaituzte oraingo honetan, bat egin dute ekimenarekin zalantzarik gabe aipatu genienean, eta baita ere euren aukerak eman digute, nabaritzen da, segun zein eremukoak diren zenolako azalpenak ematen diguten, baina kuriosoa da erakustzeko eta polita, esaten dizuena, gauza asko ikasten ari gara. Bai eurek emandako hitzetatik, baita jendeak bidaltzen dizkigun hitzetatik ere.
zalantzarik ez aurtengo kanpaina hau, ekimen hau berezia da, baina arteko urteetakoak be izan dira bereziak. Bai, denetarik izan dugu. Naizta ekimena Eusko Ikaskuntzak 1959an aldarrikatu, esan dudan bezala. Bai. Berez, kanpaina bereziak egunerako, abenduaren 3 2005-etik aurrera hasi dira Eusko Ikaskuntzan burutzen. Orduan, adibidez, 2005ean Nestor Basterretxeak Euskararen nazioarteko egunaren ikurra diseinatu zuen. Bai. Gero, sari bezala ematen dana Eusko Ikaskuntzak antolatzen duen ere sarian, gero nahi baldin baduzue gero azalduko dizuet zer izan. Hori 2005ean, 2006an Benito Lertxundik abesti eta bideo bat grabatu zuen egunerako. Euskararen inguruan eta komunikazio eta batasunerako tresna bezala, hor inguruko zera bestia osatu zuen. 2007an 5 bertsolari gaztek euren euskararen inguruko bertsoak osatu zituzten, eta baita 2007an hain ezaguna izan zen Wall Street Journaleko artikulu horren gainean, 17.000 txikimenduak jaso zituen Eusko Ikaskuntzak eta bidali zituen Wall Street Journalera. 2008an komiki bat osatu zuten, jendeak parte hartu zuen, gaztei bereziki zuzendua izan zen ekimena, eta komikian Joki Mitxelena marrazkilariak eta Jon Martin bertsolariak parte hartu zuten ere. Iaz, 2009an blog berezia, ortein erabiltzen ari garena ere, eta sare sozialak piztu egin ziren, eta Kukuzumuzu markarekin bat egin genuen, eta kamiseta sorta bat atera genuen egunerako, bereziki. Eta, iazkoan bilatzen ari ginena euskararen babes mezuak edo ziren. Lastengoan, hori esaten genuen, euskararen itxik politena. Hori da. Eta guzti honegaz batera, zalantzarik ez eguna bera aitatu beharko ez Leire, abenduaren 3. Hori da, abenduaren 3 da berez eguna, guk egunerako hau aipatu dizuedan web horri aldetik aparte, web horrelian usten dutenen, euren hitzak usten dutenen artean, 50 kamiseten zozketa Kukuzumuzuk egunerako diseinatutako 50 kamiseten zozketa egiten dugu, abenduaren 3an irabazleen zerrenda argitaratzen dugu baita itxaipatuenak, eta bestalde badugu ere enesaria. Enesaria da Euskal Herritik kanpo, euskararen inguruan edo euskara bultzatzeko gehien nabaritu izan den euskal erakundeari ematen zaion, errekonozimendua, esateagatik. Iazkoan adibidez, Amerikako Estatu Batuetako NABO erakundeak jaso zuen saria, eta urtero banatu izan dugu aitorpen hori.
Eta ez da azkenean sari fisikoa bada, baina ez da ematen zaien diru kopuru bat, baizik eta Nestor Basterretxeak egunerako sortutako anagramaren burdina eta altzairu erdoi galtzezko erreprodukzioa, eta baita aitorpen publikoa. Da 2006an adibidez Argentinara juntzen saria, La Platara, hain zuzen ere, 2007an Bartzelonako Euskal Etxeak jaso zuen, 2008an Bordelek, eta 2009an esan dizuetan bezala iaz Amerikako Estatu Batuetara. Etxen da eskuntzun Ikatun joan zera Ene opilaren ekitera Parixerat maniatzen Ama eskualeko zura Zutan dikurrun triste manoa Adios gaixo etxen dena Adios Ama eskualeko zura Zutan dikurrun triste zanoa Adios gaixo etxen dena Adios berantzen zikabatu Zure berriz ikustian Oiama eskualeko zura Zutan dikurrun triste manoa Adios gaixo etxen dena Adios iberua Oiama eskualeko zura Zutan dikurrun triste manoa Adios gaixo etxen dena Adios Eta dandana kontatzeko ez dutzugu eskatuko leire, baina aurtengoa zelan aurre ikusten duzue? Oso ondo, pila bat jende, pila bat erakundetatik Euskal Herritik kanpo idatzi digute, asmoarekin, bidali nahi dutela,
jada batzuk jaso ditugu, Kolonbiatik, Argentinatik, diasporako hainbat lekuetatik, eta egia esan da oso ondo ikusten dugu erakunde askok lan egiten dutela euskararen alde, pila bat gauza egiten dituztela, ez bakarrik euskaletxean eurek bakaten euskaletxetan, baizik eta gazteekin, eta euskaletxetik kanpo, ikaragarria da, itxela da egiten duten lana euskararen alde. Eta espero dugu aurtengoan ere, ea zenbatek aurkezten duten, jada jaso ditu lan asko, eta hor egongo da leia bizian. Bai, benetan. Hori da, bai. Benetan. Bueno, oraindik apurtxu baten itxaron egin beharko dugu, baina ez asko gonbidapena egingo dutzagu Leire ondo baderitxozu geure entzulei hitzik berbarik ederren apoliten aukeratzeko. Hoxe da, gogorarazten dizuet espada ere, azken zinean, emango dizuet elbidea berriro ere, jakin nahi baldin baduzue, zeinek iraki duten, ikusi pizkatitzak eta baita zeuenak eman, da irubebikoitza.eusko erdiko gidoia ikaskuntza.org/NENE. Eta hori gutxi gara bera. Hori da, orain itxaron egingo dugu, eguna heldu arde euskararen nazioarteko eguna. Eusko ikaskuntzako euskararen nazioarteko eguneko antolatzailea besteak beste Leire Gazeo eskerrik asko geurean egoteagaitik. Zuei. Eta ja, kontauko dezkuzu. Hori da, eskerrik asko. Badakezue hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan eusko ikaskuntza. Bizkaia irratian.